Charlas Pilar. Boom! Kaixo guztioi, gu Charlas Binairea eta gaur berriz beste kapitulu batean gaude. Ja Zimagarrera. 15garrena. Bai. Eta gaur gonbidatu oso importante bat dakagu, garrantzitsu bat dakagu. Oso berezia. Eta pues sare sozialetan euskara asko bultzatzen nahi dena eta bera Lumataina da. Eixo. Bueno, zemuz, Luma. Ondo, Zaude, nola izan dira gabonak? Bueno, ondo. Nik uste dut geroz eta lasaiago bestela diala. Enez ez da juergan atera, chill, bai, no sé. Ni baita ere oso chill. Oso lasai. Oso lasai. Nola juerga, baina nik ez dut inoiz en plan atera gabonetan. Ez? Ez? Venga, ja. Ez? Seitura bada, 24, 25 de bai, eta juerga. Bai, Amaia Claro. zeo esaten. Amaia bai. Amaia Hombre, zeo esaten 31. Baina, Hogeita bai. Nik urtetan egunero atatzen nintzen, baina hemen Donostin be bai. relajatu naiz, Hemen Donostin be bai ateratzen da. Es que, claro, nien ez donostikoa. Claro, eta la Ni trampa. Tolosan atatzen naiz. Tolosan 24, 25 ordizi egotea. Ordizi. Bai. Claro, eske nik hitz egiten dut, en plan, hitz egin dut hau nire kuadriakoekin, hemen Donostikoekin, eta esaten didate beti que hemen ez da ateratzen. Es que Donosti. Ja, Donosti. Ez dago la ohitura. Donosti super politia da, me encanta. O sea, da nire hiri Sosoa da. guztora. A ver, el hate, Baino, ey. egia da, Soso. juergaldetik, bai. Sosoa, ja. Eska sosito dala. Bai. Ni gutxienez 30 edo horrela, eta jazta. Ja. Osea, bai gutx bakarriko eta jazta. Ez que ez dut ez da Santo Tomasen. ¿Cómo? Ez, baina beti, Baina, zu Donostiko zea? bai, osea, Ta Santo Tomas? Bai, baina eske gauza da beti bidaian nago. Nagoela, eske nire gurasoak justo daukate hor egun horiek Bai, beti bilatzeko eta pilatuta, bai. Beti. Ja. Pena bada. Santo Tomas, eske... Ja, nahi asko gustatzen zaite. Bai, Jo, etortzen ni naizela esaten Santo naiz, Tomasea beti. Ja, eske, joe. Niretzako da nire festa berena. Onena. Bai, beste de Santo Tomas. Que baietz, osea, Tolosako benetan beti... joteritan ordu netxateon. Ni bai, eso ya es, vamos. Es que Buah. daukat como... Es como súper especial niretzako Santo Tomas. Ja, Osea, a ber, egia, Santo bai. Tomas, eta gero ja Donosti eguna. Eta Santo Tomasen aurten, ospitalian bukatu nun. Kontatu. Esan. Ba? Pues Amaiari lagun bati, pues alergia Etorriko eman dena. zion. Eta, pues, ospitalean bukatu nuen. Ah, vale, ostras. Osea, ezan en plan rollo txarra. Zer grabegoa. Baina, no. Ambulantzia eta dena vaya jarri den. desfaz. ¿Te imaginas? No, hombre, eso no lo contaría, baina. Pero decía, ambulancia eta dena, Eta, en plan, con el nino Bai. este. Nino. Sartu nintzen ambulantziera parrez, en plan, descojonatzen, porque es que no podía con mi vida. Amaia, en plan, que no sabía dónde le daba el aire. Gaixo, ba. Buah, eta gero ja, ospitalean egon ginean, pues igual, gau osua. Bai. Ostras. Osea, amaiketatik, Eta etzizuen atera txistorra. ez. Sí, gainera, en plan, ambulantziakoak ezik, bestiak, en plan, ziran puskat, bordez. Ja. Pobreiz, a ver, eske gau osua lan iten... Ja, segun ze turno. Nik uletzeet, Baina, nik baina, uletzeet. joder. Baina, joe, tio, eske gau osua hor... Baina, bueno, esperientzia Ja, polita, du. bai. Polita, bai. Justo polita. Bai. Justo. Baina, bueno, pues urrein gurtian hobeto. Bueno, hasiko gea ja galderekin. Bai, venga. Hasten zarazu. Venga. Bueno, Que lehenko nunca galdera. empiezas. Nola hasi ziren sare sozialetan? Sare sozialetan hasi nintzen, neukalako, bueno, nik asko erabiltzen nun Instako mejores amigosa, TikToken de bai neukan kontu bat, pues, nire lagunekin nola gertukokin, eta edukia beti gotzen nun, baina beti gertukontzako. Eta txikitatik nei arreta ditzezian mundutxo horrek, baino enintzan atrebitzen igotzea, ze azkenen beti dakazu no, gauza hoi burun, jendeak ze pentsatuko, jendeak ze esango, eta beldurroiengatik frenatu iten nintzen, eta enun ezer egotzen. Eta egun baten aukin un klik bat, ez dakit kliko inundik etorri zitete, baina sentitu inun, eta intziten buruak klik, eta esan nun, joain ez zuzten pilot gauzain gabe, jendeak esango nagatik, eta hor konturatu nintzen, inbarnula nik nahi nuna. Eta orduan geroztik, hasi nintzen pixkanaka igotzen prozesu bat bezala izan zen, ze hasieran egia da enitula ego bideok hitz egiten, ze lo etxamatezien, esaten nun, me muero, baina
hasi nintzen, igual, lehenengo gogatzena ez, igotzen ditula igual argazki polit batzuk, eta osnarketa txikin bat, argazki horietan, osea, pixkat, nire esentziakin, pixkanaka gauzak igoz eta euskeraz. Eta, harrera hona aukizun, eta orduan pixkanaka jo nintzen egotzen gauzak, eta gero hitz egitea animatu nintzen. Lehenengo bideoa izan zen hitz eginez nire nahiakin, ze bakarriken unai atera. Orduan, pixkat, errespetatu ze bai nire burua eta nire behar horiek edo, eta espazio emanez behar nuen nahi. Ez dinintzala bota igual piztina del sopeton, pixkanaka prozesu bat eramanez. Super ondo. Bai, horrela hasten da, behintzat, bueno. Eta, zure edukia euskaraz da, ezta? Bai. Zergatik aukeratu duzu, euskarazko edukia sortzea, sin más, que te motiva? Nik euskaraz ite erabaki nuen, nire egunerokotasunen saiatzen ez delako euskaraz iten alik eta gehien, eta nire identitatean hortasunan parte delako, azkenen nik euskaraz pentsatzet, sentitzet, eta etzan izan, enun planteatu gaztelera ezin, zuzenen euskaraz zinun, harrera hona aukizun, eta esan nuen, bidan badaude euskaldunak TikTok erabiltzeuenak, eta horrea jarraitukot, ze, badakat nire publikoa, momentu hartan hasieran txikia zan, baina gero handitzen juntzan, eta ikusi nuen ondo zijoala, así que hola jarraitu nuen. Eta, uste duzu, euskaraz sortzea lagundu dizula, igual zure edukia, zabaltzea edo, hori. Bai, beti esatet, euskerak nahi lagundu ditela nire edukia edatzen, ze, azkenen euskal sortzaiek, leheno, hain gehiago daude, baino, leheno, etzeon ia inor, orduan, arreta ditzez izun, ateratzen zitzaizunen TikToken norbait euskera zinez, eta, jendeak babes handia matezion, gaur egunde babesoi jasotzen jarraitzet, eta jendeak balion jartze, orduan, iruditzen zait gehiago edatzeala, eta jendeak debai gehiago babeste zaitula. Bai, babesten zaizula 100%. Osea, Alexekin hau bebaietze egin genuen, eta berdina esatzen zigun. Osea, jendea, como que babesten zaizula hemengo jendea, eta gainera, al final, ¿a quién quieres llegar, sabes? Osea, es que eza zeozer nazionala edo tal, sin más, a mi gente. Hoi da. Hori esan zigun, a mi se me ha quedado. Nire komunitatea, eta, gustatuko zitzaiten euskaraz hitz egitea, osea, ez dakit, gazteleraz arraroa bezala ingo zitza egiten, izango zen, kontrasta handia bezala, errespetatzetela eta ulertzetela, eta azkenen, egia da bai ikusle kopuru handigoa izan ditzakezula gazteleraz, orduan, azkenen bakoitzak hartzeu erabakia ikusteunan arabera, baina bai da egia euskerak ate asko irikitzaizkizula, bai. Bai, ikusten da, bai. Eta nola jaso zuen jendeak zuk edukia hastia sortzea edo zure edukia ikusterakoan? Esan deten bezala kriston harrera ona aukizun hasieratikan, notatu nun babesa, ze hasieran lotxa matezian, beldurra matezian, eta ikusi nunez harrera ona izan zula, izan zen, emaitza ona azkat, jendeak komentatzeit edo like emateit, edo babesa emateit, goatzen naiz, hasieran de bai, mezu pilo bat jasotzen ditula eskertzen, pilo bat baloratze euskera zitea ezakize, eta gaur egun de bai jasotzen ditute, baina, klaro, hasiera baten inbeste beldurrekin horrek piloa motibatze zaitu eta pilo bat laguntza izu, eta orduan babesa eta maitasuna jebi. Eta orduan ez duzu inoiz, igual, komentario negatiboak edo... Bai, auki ditut komentario negatiboak, bai. Baina ez igual nire jarraitzaio edo nire komunitatean partetik, baizik eta norbaitek ikusteit TikToketik, eta bai, beti dago bat esango izuna, gaztelera ziteko, edo idaztizunak como abuenas, baina esaten, gaztelera zingo bazenu, igual gehiago edatuko zinateke, edo, osa, heiterrak... Pues ok, bihar. No, pero bai, eta nola pasa zinen, en plan, anonimoa izateatik, pues igual pixkat ezaguna, edo igual, orain festa teatzen zala, eta pues igual jendea gelditzen zaizu, edo, esaten zu, lur montañazea, no sé, que zudukia ikusten zizu. Jebia izan zen, osa, a ber, eskegia bai prozesu bat izan zela, osa, dena, nik prozesu bat bezala ikustet, eta etzan izan, klaro, egon batetik bestean, derrepente, 10 pertsona gatzea jatela, baizik eta, igual, egon baten batek gatzea izu, baina eske, inorrek ez gehatzetik, derrepentea, norbait egatzea izula, eskatzea izula argazki bat, TikTokagatik ez hau izulako badalo,
what? En plan, flipantea da, eta gaur egun bai flipatzet, osea, ohitutan nago, ze, ja, bastante eskatu izkiate, baino, osea, naizta eskatu izkiaten, eskatze jatenen, dalo, osea, iluseiteit, osea, benetan. Orduan, superpolitia, nahi bihotza betetzeit. Ja, gustatzen zait. Normal. Uri... Batean bai. Bai. Lotxa gehiago mateu, nire ustez, ezautze izuenen eta ez dizuenen ezer esaten. Hor bai, amateitela pixka paloa, bai. Igual daude horrela nola. Ze, ostras, pentsatzezu, norbait ezautze zuen imaginatu famatun bat, olo kesea, norbait ezaguna, itzaitezula berataz, eta ez dala kontuatzen, baina bai kontuatzea, ze, nahi gertatu izan zait, osea, bai. Igual, pasatzen naizela nun baitetik, eta jendea komentatzula, tu esas la de TikTok, no sé qué, hoi TikTokeko da, eta, klaro, zuk entzutezu, zure lagunak entzuteue, eta azkenen enteratu itezea, behidatzen gatzi zaizkizu, eta bai dalo, ai, en plan, ez dakit, saludatu ez, igual, gaizki erortzeio, eta ez dakit, ni batzutan, adibidez lehenkoan jetxin nintzen autobusetik santotuta juteko, eta zion ume bat, ai, que mona, es que las amo, tío, eta umea gatu zitzaiten, hor beida hola, en plan, ematezula ikusizula Beyoncé-tani, tu, eta, supermona, eta ikusi nien hor lotxatuta bezala zela, eta olain nion tardun biako laintziten bueltan superpostik, eta tio, osea, jende askotan ez dela animatzen kasuita, eta ni beti esatet, deseatzen nahola, osea, kriston iluso iteitela, eta batzutan bai saludatu izan de, tipo, bazuk ez baiazu saludatzen, ni animatuko nahi, zerik eske me hace bien de ilusión. Ordu noi, oso jebia, baina batzutan bai da, ez hau zizuenen, eta ez izuenen saludatzen, tipo, ai, ez dakit nun sartu, en plan, honek lotxa gehiago mateit. Dara momento incómodo ahí. Bai. Plan... Es que guri batzilatzen digute. Bai, guri, ostia, zieran izan zen... Ostra! Ze juergatan edo? Bue, juergatan... eta... No, pero es que egon zan denboraldi bat que juergatan ateatzea zan, en plan, todo vacile. Baina txarrea edo? Pues depende de la persona. Depende de la persona. Ja. Bai. No, bai, pero izan zan zaila, Jo, bai. Ni guatzea dituz... Bai, eta niri be bai. Que es que deitzen ziguten, Bai. plan telefonoz, Telefonoz. edo anonimo, edo tal. Orduan, ezta? Hombre, uste Osea, gu baietz zuen baina zenbaki zenola aurkitzeko. anonimo. Ta en plan, no Plan, vais a poner llegar a número nada. oculto. Bai, no vais a llegar a nada. Vuestro ¿Qué? Bai. Benetan? Horrelako gauzak, bai. No. Bai. Nire azte buru batean, osea, negoen nire etxean... Ostras. Negoen nire etxean, zeiak ziren da horrela. Eta de repente, hartzen du telefonoa, eta Lorena zea de charlas bien ahí, bai, tal. No vais a llegar a nada, es una mierda, no sé qué, tal. Eta ni sonido, mira, que un domingo a las 6 de la tarde me estés llamando para insultarme, solo dice lo aburrido que estás y lo persona que eres. Y le colgué. Literal. Y le colgué. Baina gero ja siguen nintzen negarresa, tal, eta... Claro. Me agobio un montón, deitu nion, tal, joe, tal... Eski horren atzetik emozio asko daude, osea, azkenen, da, entre amorroa mateizula, nazka emateizula, Total. de bai esatezu, bestalde batetik antzuk esatezuna, osea, oso aspertuta hon bazu, eta oso gaizki hon bazu zure buruakin, Ja, oitezuneako, nikoi pentsatzet, heiterra azkatenen dalo, bera, txabal, ze gaizki zauden, osea, sartzizteaneako nire publikazio batea komentatzea ze, eske nik ez dut, altzait pertsona bat oso gaizkeroi, ez dutela komentatuko mierdeik. Ze, ez daukat inungo beharrik, ni oso pozik nahi nire bizitzakin. Gaizkeroiko jazu, blokeatu ingoizu, silenziatu ingoizu, tola, azkat TikToken bauzkat eduki sortzaik digo, ostras, eske ez dut soportatzen. Pues blokeatu itet, o silenziatu itet, o lo que sea, osea, ez daukat beharrik nire gorrotoi adierazteko, ze horrek esateo gehiago zuta, zu nola zauden, beste pertsonataz baina. Bai. Eta gainera en plan podcast... Horrela. Gainera en plan podcast hasi baino lehen, trailer bat atera genuen. Eta niri bebai deitu zidan, bueno, lagun batek, ezagun batek, bale? Eta deitu zidan... Baina anonimonez, osea, ja. Ja en plan, que orain ez dela lagun bat, eta ez da plan, klasiko batek zan. Vale. Eta deitu zidan, esaten, ikusiet, que podcast bat aterako duzula. Como galdetzen plan, kuriositatez, en plan, nola egingo dugu, no sé qué. Eta en plan, bueno, bai, pues horrela egingo dugu, jo, que majo, tal, que se está interesando. Eta batian, aldatzen da, pero en plan, de repente, eta hasten da, bueno, que sepáis. Parrez. Que no vais a llegar a nada, y que, pero horrela, ¿sí? Que sois una mierda, y que vais a hacer el ridículo. Y me colgó. También en plan, bai.
Totale. Ostras, Sí, flipatzen nago, hasi baino lehen. Ez genuen ez da lehenengo elkarrizketa igo, Ostras, eta baina ja heita hasi baino lehen. Ja, baina jende aske Imaginatu. dago... Pero es que batez ere da gure adineko jendea. Bai. Bueno, klasekoek lehen. Orain Bai. ez, porque ja pixkatelduagoak gara, baina hasi genuenean Ja, eske 17. Orain 17. Ja. Eta hasi genuen 15. Vale, gutxi gorabehera. vale, horrekin ja Claro. esatea zuen. Eske notatzea, Notatzea eskaloioi. Bai. Nire 15 bai, urtekin hasi osea, genuen, claro. auk izan ditut komentariok edo pasa izan ditut momentu txarrak, eta adinoietan izan da. Gero ja notatu nun, batxillerretikan unia pasatzeakon, ez dakize jendeak beste heldutasun badakala, eta ostras, ze liberazioa, eta ze ondo jendeak ja heldutasun hori daukala, eta Total. ez diala inbeste zebatzen. Obviamente, jende txarra toki guztitan dago, eta berdin du adina, baina egia da ez dela entzebagoa. Eske, ostras, tu. Ja, eske, eta encima imaginatu, o sea, 15 urtekin que yo que sé, que Con toda la ilusión del mundo. Ja, que tal, hasi zala, pues proiektu batekin, que joe, Ja. pues, que kostatzen da batez ere, 15 urtekin egitea, porque bakizu nola den jendea. Eta bakizu que se van a meter contigo, eta bakizu que pues bueno, que Bai, el oraindik- vacile fácil ya horraukiko Claro, orduan, pues hasta ya zaila da, encima que te lleguen esas cosas, pues, Ja. baina, bueno, jarraitu genuen, eta, pues, hemen Ja. gare. Nire bai gertatu izan zait, Osea, juergan eta hoi, Ja. juergan atera eta igual esatea tiktoker, ezakizte, bueno, hori ez da, eta hoi herriko jendea, o lo que sea, bat trago batzu gehiago azkaela gainen, eta Ja. azkenen... Eta, bueno, ja pizkat gaia aldatuz. Zer izango zenieken plan euskararen eta bere kulturaren garrantzia gutxiesten duenen jendei? Porque daude. Ja, osea, euskaldunak izan da euskal gauzak gutxi ez dituztenak. Los típicos que dicen en plan... erderaz egin, tal, euskeraz ez, no sé qué... Ja, a ber, eske nien horren alde, justo eske ni Ja. guztiz aurkakoa naiz, eta nik transmititzetena eta borrokatzetena justo kontrakoa, orduan, ez esango izue nik hortaz. Egia da, bakoitzak ala eskubidea, pentsatzeko, sentitzeko nahi duna, baina nik eske olako jendeakin ezin dut... Eske ezin eta okin olako harremanik ze txokatu itetan etzako ideologia oso garrantzitsua da, eta nire pentsamenduk oso argi azkat, eta bat ez datorrenen norbait, sentitza, baina eske da tipo boxeko pertsona baten laguna ezingo Total. nintzateke izan. Orduan, eske ez esango izut. Ja. Eske respetatzet, bueno, eske... Pues eske... Esan behar dizun, igual hasta cierto punto ez, osea, pertsona baten eskubidek edo zapaltzean momentun, ez. Egia da, bueno, euskera gustatu altzaizula, ez, erabili dezakezula, ez, osea, ni hor enaiz sartuko, nik bai animatukot jendea euskera erabiltzea, euskera sustatzea, balioa ematea, baina, klaro, ez da ezin diot pertsona bat jarri pistola bat urun, orduan, osea, bakoitzak nahi du nahiteu. Eta bakoitza libre da nahi du nahiteko, ni horren sartuko. Gero bakoitza bai dator familia batetik, testuinguru batetik, eske oso zaila da bai. Azkenen dazkazu zure sinesmenak, zure esperientziak, bueno, gero de bai igual gorroto horren atzen egon daitezke inseguritate asko, badago jende gaizki pasaduna, euskeraz ez daukalako igual, ez dakizte maila eta behatazparrain duelako, bueno, osea, eske gero koraza hoien atzen de bai ez dakizu zer da, no se. Osea, ez gustatzen epaitzea oso errex, eta, bueno, saiatzen naiz ulertze, baina gauza batzuk ez ditut inoiz ulertuko, ez ditut inoiz defendatuko, eta ez ditut inoiz errespetatuko. Hore bai egia. Ni ikusi nun, blan, zure bio bat, zinela hitz egiten, pues hori, pixkat, aditzen kontuen, eta batez ere, pues hori, daola euskaldun jendea, que hitz egiten dula euskaraz, baina, que igual parra egiten dula, edo komentario txarrak egiten dula, pues beste pertson batik daola saiatzen, pues euskaraz hitz egiten. Eta ikusi nuenean esan den plan, hostia, bai. Jende asko que por fin hay alguien que está hablando de esto. Bai, jende asko sentituztan identifikatuta, eta... Pero pilla bat. Bai, heavy, Osea, ni flipatu inun. Osea, banekin jende identifikatuta sentituko zela, baina nekin hainbeste pertsona sentituko zianik, hainbesteko harrera hona aukiko zunik bideoak,
Eta, pozten naiz, jende asko komentariotan jarri ezkit gauzak, nahi hau gertatzen zait, ez dakize, eskerrik asko, bisibilidadea emateagatik, kontaz hitz egiteagatik, zuk esan dezuna guantxe bertan, eta... Eske, ni pertsonalki, super identifikatuta sentitu nintzen. Ikusi nun, eta, ostra, eske bai. Eske, pertsona batzuk oso zorrotzak dira euskera maiakien, eta nahi iruditzen zait, hoi gutxienekoa dela. Kontua gaude goera baten nun garrantzitsuna da euskeraz hitz egitean edo ez. Eske gazteleraz bai, jendeak akatsak ite ditu. Eta ez da oin esaten, no? Gazteleraz ez hitzein ze gaizki hitz egitezu, ez, baina nola euskera da, ez dakit. Pertsona batzuk daude hor, bai, egozein akats bilatuz, kritikatzeko, eta, ez nola izan beharko, animatu inbar da jendea, ez guztiz kontrakoa, eske, gero iristea euskaraldia, ez dakizte, eta hor, bai, ez da, emateu jendeak klik iteula eta aldatu iteula, baina, ostras, eske, urte guztin zehar izan behar da, hola, eta onbazu jendea, besten, animatzen euskara itzaitea, ondo gaizki, berdin du, jongoia, lantzen. Bai, eske, niri esan didate komentario pila, en plan de, eske mira, tú no sabes hablar euskera. Edo... Nire bai jarriate, holako zozerre, bai. Que ni kontsideratzen ez dela gaizkitze egite. Eta, behintzazine bat bauka, bai, esan izan diate. Hau ez da, hola, hau esan nahi zenun, baina, eta ni, ez? Eske hau nahi nun esan, eta, bai, igual ez dut perfecto hitz, baina eske, bai jartzen ez denen kamara baten aurren hitz egiten, bai saiatzen naiz, euskeraz, hitz egiten alik eta garbien tipo, erderaka hainbeste sartzen, baina, bueno, sartze ditutela eta tal, saiatzen naiz pixkat lantzen, baina, eske, ez da ez dut itzengo antinaturalen, ez jarriko euskera batun hitz egiten, iteunak ondo, baina eske nire euskera ez da euskera batua, nik hitz egitet, nire herriko euskera, nire euskalkia da, ordon, no sé, hori ez da. Bai, araza handia da, nik uste, nik hau hitz egin dut pila jendearekin, porque, da un tema de debatir que flipas. Eta, esan didateke, arazo gehiena da, hori, jendea sartzen dala edo parra egiten dala, en plan, hori, zeuze gaizki esaten duzu eta como que violentua jartzen dira, edo ez violentoak, baina komentario txarrak egiten dituzte eta ja, como que te echa para atrás. Horpegi txarrak ere, en plan. Bai, orduan, azkenean ja... Bai, inglese bestela, no? Ingleseko klasetan berdien gertatzen. Bai. Ez dakit. Bai, ingleseko klasetan da nola, onditze egiten baduzu, en plan, acentua quinta, igual te miran como... Zergatik, pero es que da nola una cosa de criticar por criticar, o sea, horregatik beti akatsak ateratzen dituzte, así que ondo egiten baduzu, bai, egiten baduzu, pues también. Eta euskeran de bai, o sea, igual super perfecto hitzite bazu, eta ez dakizte aditz edo de baita raro bedatuko izue, seguro, o sea, ez dakit, jendea beti da hor puntateatzen. Bai, azkenean helburua da hitz egitea, eta jendea pues egiten duna da justo kontrakoa. Osea, horrelako komentarioak egiten eta... Dela kontraproducente. Es que literal, en plan, super hipócrita da, porque suposatzen, que zuk, pues, euskaraz hitz egiten duzula eta hola, pues, que nahi duzu, pues, besteak bebai, euskaraz hitz egitea. Baina eske, niri esaten badidazu, pues, komentario txarrak edo gaizki begitzen didazu, pues, nik ezakidalako, pues, igual, nori ondo erabiltzen, pues, egingo duna da, echarme pa atrás, eta zuri euskaraz behintzat ez hitz egitea. Hoi da. Eta hori kasu hortan, baina badago jendea, ez dela ez da zuri, sino ja orokorren ez dula hitz egiten, orduan. Bai, zaindu behar da, eta eske ez da... Literal, eske da un tema, en fin. Baina, bueno, ja pixkat bukatzeko eta ja jolasekin sartuko gea. Bai, ja? Bai, no? Bai, perfecto. Ja, ondo, venga, perfecto. Orduan, ja bukatzeko, zeintzuk dira zure etorkizuneko helburuak, ezakit TikToker munduan edo ja pixkat, pues, zure helburuak. Nere bizitzan orokorren. A ber, eske nik, lehengo nintzaten galdera berdina, zein dia zure ametxak tal. Eske, bida, leheno, egoten nintzen beti pentsatzen etorkizunen. Oain ja, saiatzen ez, bizitzen oraina, ze bestela, ansiedade sartze zait. Osea, klaro, oso pertsona ordurien naiz, asko antizipatzen naiz, eta orduan saiatzen ez ja, relajatzen eta oraina bizitzen. Oain, adibidez, kotxeko karnetateatzea. Osea, nire helburua, en plan, simple. Eske ez dut esango, irme a las Maldivas, osea, ointxe bertan, ba ez, ojala, baino, ez, orduan, adibidez, kotxeko karneta ateratzea, hortan nabilela, ez dakit, osea... Manifesting.
Eske nire helburuk dira zoriontsu izatea, punto. Ba naizela, hola jarraitzea, nire ingurukokin, ondo, osea, eske helburu sinpleik dira, baina benetan nahi betetze jatela, osea... Pues super ondo. Nahi. Pues ya está. Total. Oye, lehen fijatu naiz que supermatchen zaudela, en plan gure... Vibra. Gure Bai! Alko nuke esan nahi teindetela, baino, En plan, supermatching. Bueno, hasiko gea jolasekin. Vale. Ez duzu ikusi, ez da? Vale. Venga, vale. Hasten da Luma. Vale. Laguna. Vale? Zuzea! Ez? Venga, va, Minerva, berriro. Jarretzen duzu edo ni. Vale. Vale. Bueno, si quieres tú. No, vale. Ni. Que ez begiratu horrela, que ez naizela ni. Zigarroa. Ok. Orain. Plan, hemen orain. Nola orain? Ni. Claro. Orain. Orain de ke? Nun dago? Nipa. ¿Qué va, Nipa. Que es que... Zuzea 100%. ¿Cuál es la palabra? Bela. Bela. No, a ver, beste bat, hau zan... ¡Qué mierda, tío! Probatzeko, Lander jatzen duzu... Bela. Orain, eta zergatik orain? Yo qué sé. ¿Qué era yo? Osea, esate, zigarro, eta bera, laguna, edu, orain. Revelar. No. Buah, Joel, Bela. Zarazu. Ala berriro jarri. Dago. Vale. A ver, Jai Z. Ez dakiz hostia. Igual artista... Ah, Jay-Z. Zein da Jay-Z? Un rapero edo... Rapero bat edo... Bai, músico. Ah, el marido de Beyoncé. Que bai, ¿no? Jay-Z, ¿no? Ah, no, sí, ¿no? Igualare famotu horiek ez ditut kontrolatzen zero, Vale. A ver, hasta naiz. Vale. No, nago pentsatzen. Koloreak. Ah, vale, que sí. Bai. Barkatu, Lander. Le he pegado. Ai, urringua. Zu, no? Venga, ni, bai. Gabonak. Vale. Nik esatet erabilgarria. A ver, beste ronda bat. Es que no me quiero ir muy cerca tampoco, baina es que ez dakit zer esan. Hotza. Vale. Nik esango dut Minerva. Vale. Ah, A ver, Luma. venga. A un día. Bueno, ya, ¿no? Bai. Zertzan? Bufanda. Tio, lehenko zukin jolastu nintzen, pentsatu indet, esan ez, igual bufanda da. Mierda. Casi. Joder. Buah, chaval. Es que ya... No, es que... Es que ni beti erabilgarria esaten, tipo, da... No la... Mi triple total, Esatezu, erabilgarria. Claro, es que... Bai, es que beti kolatzeo baino Apuntatuko sospechosoa da. Apuntatukoet. Euskal, Bai. a ver, adibidez, kotxea atatzen bada, erabilgarria. Claro, es que Claro. horregatik. Pero artista bat atatzen bada, erabilgarria. Baina que Te aparece Jay-Z, Erabilgarria. Eminem, erabilgarria. Vale, Venga. hasten gira beste jolas horrekin. Venga, urrengo jolasa da, 2 minututan. Ja, pixka eta azaldu. Pero igual Bai, bueno, ez 2 du ikusi. minututan, Bai? erantzun behar dituzu,
Zenbat galdera. Da como... 30 galdera. Bai, vale, erronka bat preguntas da. rápidas, Bai, vale. Bai. Oh my god, vale. Jo, a ver, como lo Da un lees, podium, ez dakit. Nor dago? Osea, kuenta atrás egingo jazue? Bai. 2 minutu. Vale. Ez que dago un podium. Dago un podium beti. Ah, vale, osea, azkarre bukatze baitut. Ira- Ba, claro. kompetitiban. Buah, veo bien las preguntas, Nik uste naizela más lenta que competitiva. Vale. Venga. Vale. Zer izan ez zuen txikitan? Irakaslea. Zer eramango zenuke uarte batera? Janaria. Zein da zure kolore gustokoena? Turkesa. Animali bat bazina, zein izango zen? Zaldia. Superbotere bat izango bazenu, zein aukeratuko zenuke? Teletransporte. Gehiago gustatzen zaizkizu txakurrak adakatuak. Txakurrak. Hondartza ala mendia. Ondartza. Nahiago duzu gauez atera edo etxean geratu liburu bat irakurtzen. Gau ez. Venga, zein da zure pelikula gogokoena? Ez daukat. Zein da? Zein da zodiakoaren zure señual, zodiako? Leo. Venga, zer hiru desira eskatuko zenioke lanpararen jeinuari? Dinero infinito. Nere gertuko keziltzea. Eta ni. Eta... Ai, no sé. Ta me la pela, me sobra uno. Ikasle ona zinen txikitan. Bai. Venga. Zein izan da zure bizitzako garaiarik onena? Oain. Zein pertsonaia historiko ezagutu nahiko zenuke? Kleopatra. Denboran zehar bidaiatu eta iraganeko Sigete! Hau ez da kontatzen, Segundu zergizkia zuen. Gustatzen zaizu gidatzea? Ez dauka karneta? Zer da adizketasun batean gehien baloratzen duzuna? Zertan? Adizketasun batean, en plan, una harreman batean. Ah, bale. Leialtasuna. Nor da zure bizitzako pertsonai bereziena? Nere ama. Zein janari mota duzu gogokoen? Sopa! Zein zen zure haurtxoroko serierik edo programerik gustokoena? Ai... Los magos de Waverly Place. Zein da zure musika genero gogokoena? Ostras! Presioa! Pop, biota edo. Jo, ez dakit, Joe, Zenbat egin du? 22 edo. Joe, tío! Elena, eso está lenta. Mea culpa. Bueno, no pasa nada, ¿no? No pasa nada. No pasa nada. No pasa nada. Bakarri galdu indetan nao podiumen, no pasa nada. Pip. Venga, nos ponemos a insultar, en plan... No vamos a hacerles eso. Bueno, pues ya está, bukatu dugu. Jo, pues eskerrik asko lo baina. Zuei, Ustez que gonbidatzeagatik. elkarrizketa oso interesantea da. Oso interesantea. Bai, Eta divertigarria, jo, que sí. bai. Pues eskerrik asko Eskerrik asko. totzagatik eta ber ikusten gehan. Eskerrik asko, bai.